Egun on guztioi. Pozgarria da oso, ekitaldi eder honetan zuen artean izatea. Atseginez eta itxaropentsu etorri naiz jardunaldira, eskola estun bila izenekora. Pozik natorkizue, zinez, egun biko jardunaldi sendo honi hasiera ematera. Ongi etorria eman nahi dizuet, lehenengo eta behin, areto handi honetara etorri zareten guztioi. Ongi etorri beraz, hezkuntza sailaren izenean, autonomia erkidegoko 415 ikastetxeetatik bertaratu zareten hizkuntza normalkuntzako arduradun tekniko guztiok. Eguneroko irakaslana, egun biz alburatu eta jardunaldi honetara etortzeko presta agertu zarete. 100 arduradunok osatzen duzue, dudarik gabe, programa honen oinarria, bere funtsezko zutabea. Zuei begira, eratu dugu horrezagatik, egun biko jardunaldia. Gaurko eta biharko hizlarien hitzak, ideiak eta proposamenak interesgarriak gertatzea espero dugu. Hori nahi genuke behintzat. Ongi etorri era berean, berritzeguneetatik etorri zareten teknikari guztiok. Hizkuntza normalkuntzako programan, eskolen aleginetan buru belarri laguntzen ari zareten 19 teknikariok bereziki. Ulibarri programak ezinbestekoa du zuen laguntza, zuen ardura eta adorea. Hala izan dira kontuak Ulibarri sortu zen egunetik, eta zer izanik ez, ikasturte berri honetan, ikastetxe gehienak normalkuntza proiektuak berriztatzen arituko diren honetan. Ulibarri proiektuak kudeatzen duzuen gainerako lankideok ere, ez zaituztet ahaztu nahi. Eskerrak emateko orduan. Hezkuntza sailaren euskara zerbitzuko kideok zaituztet gogoan, batetik. Bestetik eta oso bereziki, lana garaiz eta zuzen bideratzeko hain laguntza ederra eskaintzen duzuen, prestakuntza arduradunok eta aholku emaileok. Zuen guztion beharrean da saia, eta begirune handiz aitortzen dugu ekarpen horren zabala eta sakona. Eskerrik asko beraz, hezkuntza sailaren izenean. Natorren harira. Helburu jakina du Ulibarri programak. Ahuldutako hizkuntzaren erabilera indartzea. Halaxe agintzen diguten, besteak beste, euskararen erabilera normaltzeko legeak, eta Euskal Eskola Publikoaren legeak. Erabilera indartzera datozen neurriak eskaini, bideratu eta aplikatu nahi ditu. Hiztunen gogoan, eskola komunitatearen borondate espresean oinarrituz. Jokatu nahi du horretan. Ez du erabateko neurri general bakarra bultzatzen, goitik bera. Behetik gorako ekimenean du. Aitzitik, fedea eta asmoa. Guztiok batera bai, baina nor bere neurrian eta inean. Zerigin garrantzizkoa dagokio gure eskola sistemari. Derrigorrezko ikasketa aldia bukatzerakoan, 2 hizkuntza ofizialetan jarduteko gai izan behar dute, hitzez eta idatzez, autonomia erkidegoko ikasleek. Horra hor, egin beharrekoa, helburu handia. Esaten errezagoa da hori, egiten baino. Irakasleok eta eskola agintariok, laguntza zerbitzuetako espezialista tekniko eta hezkuntza administrazioko arduradunok, guztiok dugu helburu handi horren kontzientzia eta kezka bizia. Konturatuak gaude, gainera,
lehen hain garbi ikusten ez genuen egia sendoaz. Gurea, bezalako hiztun elkarte txiki batek beharrezkoa du eskola. 21. mendeko gizarte giro berri honetan bizirik aterako bada. Baina eskolak, berak, bakarrik, ezin bete dezake legez agindurik dagoen elebitasun generalizatuaren xedea. Arazo hori, hor dagoela onartuz, eta eskolaren euskalduntze saioari laguntza emateko asmoz, sortu zen Nolega programa. Badira 25 urte luze, programa horri hasiera eman zitzaionetik. Handik aurrera eginez, eta eskola bakoitzaren beharrako beto atenditzeko asmoz, eratu zen gero Ulibarri proiektua. Hazkunde ohargarria izan du beronek. Hasierako 22 ikastetxeak 400 gora dira gaur egun. Ikasleen euskara ezaguera eta erabilera indartzeko orduan, beraria saiatu da Ulibarri motivazioa eta erabilera faktoretan eragiten. Gero eta baliabide gehiago eskuratu ditu eskola sistemak. Urteen joanean, helburu hori betetzen saiatzeko, ikaslea izan ohi zuten baliabide horiek jomuga. Ikaslea bakarrik. Ikasleak ez dira ordea, bakun sozial batean bizi. Eta hitz egitea ez da inon eskola kontu hutsa. Ikasleen mintza jarduna bere interakzio esparru globalean kontenplatu beharra dago hortaz. Itxurazko emaitzarik eskuratu nahi bada. Hasierako ikuspegi hura zabaltzeko helburuarekin sortu zen. Horrezagatik Ulibarri programa. Hizkuntzaren gaitasunean, erabileran eta motivazioan aurrera egitea du programak helburu. Ikastetxea bere osotasunean hartzen da horretarako kontuan. Ikaslea ez ezik, ikastetxeko beste eragileak ere aintzat hartzen dira bertan, haiekin, guztiekin, kontatu behar baita gauzak txukun eramango badira aurrera. Gela barruko euskalduntze lanak inguru zabal eta aberats horren laguntza eta babesa behar du. Izan ere, bere jardunak oihartzun zabalik izango badu gizarte bizitzan. Hori du programa honek ardatz. Eskola komunitate oso horren hizkuntza normalizazioan dihardu. Beraz, Ulibarri programak. Gatozen ordea, ikuspegi generaletik konkretura. 2009-2010 ikasturtera. Urte berezia dugu aurtengoa. Horrela da, oro har, legealdi berria hasi dugulako. Berezia da, bestalde, ekonomiazko krisialdiak baliabideen luze zabalean eragiten duelako. Eta berezia da, azkenik, Ulibarriren beraren programazioagatik. Ikastetxe bakoitzak, bere normalkuntza proiektua berritzeko urtea da aurtengoa. Berritze lan horrek, dudarik gabe, gehigarrizko lana ekarriko dizue. Bai zuei, arduradun teknikoi, eta bai zuen ikastetxeetako lan batzordeei. Berritze lan hori dela eta, azalpen argia egin nahi nizueke. Hizkuntzen irakaskuntzaren arloa berraztertzeko asmo sendoa du. Hezkuntza, unibertsitate eta ikerketa sailak. Urte honetan bertan, hasita.
hizkuntza ofizialen eskola trataera batetik eta beste maila batean atzerri hizkuntzena berraztertzen, hasteko eta esperimentazio plan bat abiarazteko asmoa du sailak. Ikastetxe horiek beren hizkuntza proiektua gauzatu beharko dute, gizakoa denez, horren guztiaren ondorioz. Orain berritzera zoazten hizkuntza normalkuntzako proiektuak horrelako oinarria beharko zukeen ondo beharrez. Egoera horrelakoa izanik ere, hezkuntza sailak Ulibarri programaren egutegiarekin aurrera egitea erabaki du. Argi dago beraz, kontuak nola bideratu nahi diren. Ikastetxe bakoitzak egin beza aurrera bere proiektu berritzearekin eta gero, gainerako eskola esparru guztietan bezala, hizkuntza proiektuaren alorrean sailak arditzan erabakiak kontuan arditzan. Erabaki horien argitan, kasuan kasuko, egokitzapenak egin beharra gerta daiteke. Hori, gero ikusiko da ordea. Aurrez, ezin dugu asmatu, are gutxiago agindu, geroko ibilera. Bideak berak erakutsiko digu guztioi, gainerakoetan bezala zer den on eta zer hobekizun. Ezinbestekoa da, eskola esparruan hartzen ditugun normalkuntza erabakiak eta aurrera begira, egiten ditugun planak ahalik eta kontsentsu zabalena biltzea gizarte giroan. Bai, eskola komunitatean, eta bai oro har gizarte bizitzan. Ikuspegi zabal horrekin osatu du Euskararen aholku batzordeak orain urtebete inguru Euskera 21 txostena. Txosten hori aintzat hartu nahi du sail honek eta bere garapenean parte har dezazuen proposatzen dizuet. Dokumentu horrek biltzen du izan ere, sail honen ustez, gai horren inguruan gure gizarteak gaurkoz eskuratu duen kontsentsu maila zabalena. Garapen bilaketa horrek ere, jakina, orain prestatuko dituzuen proiektuak honetan edo hartan osatzea, aldatzea edo eguneratzea eska dezake. Hor ere, ibilian asmatuko dugu, denon artean, bide egokiena. Seguru nago, zuen lankidetza eta gogo bizia hor izango ditugula. Normalkuntza proiektuak sailaren eta jaurlaritza osoaren kontsentsu bidezko marko generalera egokitzeko orduan. Bukatzen hasteko, gauzatxo bi. Gaurko eta biharko jardunaldiaren programa arreta handiz aztertu dut. Maila handiko egitaraua aurre ikusten da. Hitzaldi emaileak, berariaz, konbidatuak eta etxe barrukoak ez dira nornai. Berme garantia ona ematen diote horiek guztiek egun biko jardunaldi hori. Aurtengo erronka nagusiari begira diseinatu da egitaraua. Espero izatekoa da, beraz, aski baliagarri gertatuko dela gehienontzat. Ez nioke
Sarrera hitzaldi honi bukaera eman nahi, jardunaldi hau prestatzen buru belarri aritu zareten guztiok goraipatu gabe. Zuen lan izilori gabe, ezinezkoa litzateke eskola hiztunbila. Zuen ekarpen izilori gabe, ez geundeke gaur hemen, hain konpainia honean. Eskertzekoa da eta eskerrak ematen dizkizuet sailaren izenean. Jardunaldia antolatzen agertu duzuen prestutasun horrengatik. Gaurko eta biharko saioa probetsu honekoa gerta dakigula guztioi. Horixe opa dizuet bihotz-bihotzetik. Jakizue oraingoan ere, hezkuntza sailak kontuan hartuko dituela zuen iradokizunak eta proposamenak. Kontuan hartu ditugu guztiak. Baloratu eta ahal den neurrian praktikara eramaten ahaleginduko gara. Krisi garaia ez da berez, ondo dakizuenez, ausartegi izateko unerik egokiena. Bere alde ona badu horrek. Eskueran ditugun baliabideak probetxuz aplikatzeko beharra eragin ohi du premiak. Beharrak eragiten du askotan aurrerabide erakargarriena. Orain bai, jaun Andreok, iritsi da tenorea. Sarrera ekitaldiari amaiera ematekoa. Eskerrik asko guztioi eskaini didazuen arretagatik. Probetxu ona atera gaur biharretako jardunari eta etxitik aurrera ikasturte oparoa izan. Nork zeuen eskola. Hala, opa dizuet, bihotz-bihotzez. Zabalik da, honen bestez jardunaldia. Mila esker zuen arretagatik.